antzerkia egingo dugu. Kaixo, ni Lucia naiz eta antzerki honetan kontalari eta mina egiten dena izango naiz. Kaixo, ni Leire naiz eta laguna eta medikua izango naiz. Kaixo, ni Lucia naiz eta antzerki honetan laguna eta medikua izango naiz. Kaixo, ni Teresa naiz eta antzerki honetan laguna eta farmacéutica izango naiz. Kaixo, ni Gelasa naiz eta antzerki honetan laguna izango naiz. Egun batean, Leire eta Lucia etxean zeuden jolasten. Ordu laurden beranduago, Teresa, Gelasa eta Lucia deitu zioten. Bai? Kaixo, Teresa naiz. Zuen etxera jolastera joan gaiteke? Bai, etorri. Gelasarekin. Bale, etorri, agur. Agur. Kaixo. Kaixo. Paperarekin jolasten ari gara. Ordu laurden beranduago, parkera joan ziren. Parkera joaten gara? Bale. Bale, hartuko dut. Ni hartu dut. Medikura joan. Bale. Eta medikura joan ziren. Kaixo. Kaixo, zer gertatu zaizu? Ni hartu dut eskoan, medikua libre dago. Bai, bigarren gelan eskubila. Eskerrik asko. Agur. Kaixo. Kaixo. Eskoan ni hartu dut. Benak jarriko dizu. Eskerrik asko. Orain joan farmaziara eta farmatolineroz. Agur. Agur. Eta farmaziara joan ziren. Kaixo. Kaixo. Farmatolineroan bederatzi lauro bat beretzen zen. Eskerrik asko. Agur. Eta hurrengo egunean bere urtebetetzea zen. Kaixo. Kaixo. Zer esan dizu medikuak? Ondo daukala. Nahi zuten nire urtebetetzera joan. Bai, Gelasa, Teresa eta Lucia etorri daitezke. Bai. Bale, agur. Agur. Zorionak. Eskerrik asko. Opariak ekarri zuen. Ni partziz bat. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Kenduko dut benda ondo jolasteko. Bale. Minak berriro hartu dut. Medikura joan. Bai. Kaixo. Kaixo. Berriro mina hartu dut. Medikua libre dago. Bai, laugarren gelan ezkerrera. Eskerrik asko. Agur. Kaixo. Kaixo. Berriro mina hartu dut. Beste benda jarriko dizut. Eskerrik asko. Eta berriro joan farmaziara eta farmatolineroz. Bale. Agur. Kaixo, farmantolin bat zen. Bederatzi lauro eta beretzi. Eskerrik asko. Agur. Eta etxera joan ziren. Kaixo. Kaixo. Zer esan dizu medikuak? Ondo daukala. Bale, posten naiz. Agur. Agur.